badakit astero gauza bera esaten dudala, Aitor, aritz eta egun Aitor. Egun mano. Baina norbetek egin ote du jeloskortasunari buruzko etxeko ariketa etxeko lana. Pasaren astean, jeloskortasunaz, zeloi buruz aritu ginen, jeloskor izateaz, alegia, bikote harreman batean, harreman hori hautsi dezaken hirugarren personaren agerpenak eragiten duen kezkaz edo beldurraz, jardun ginen. Eta Aitorrek galdera bat bota zuen, imagina dezaket nire bizitza nire bikotekiderik gabe? Erantzuna ezezko baldin bada, ezin baduzu zure bikotekiderik gabe bizi, egoera aztertzeko proposamena egin zigun Aitorrek, Erantzuna baldin bada, ezin du nire bikotekiderik gabe bizi, aztertu zazu egoera, igual dependentzia handiegia daukazu. Hori izan zigun Aitorrek. Erantzuna baiezkoa bada, bizi naiteke nire bikotekiderik gabe, beste bi galdera egin zizkizun kasu horretarako. Bat, ze gauza egiten ditut nik bakarrik nire bikotekiderik gabe, eta beste galdera bat, eta ze gauzek egiten diate ilusioa bikotekiderik gabe. Kontua da, zenbat eta gauza gehiago egin, zure bikotekiderik gabe, orduan eta aukera gutxiago duzula jeloskor izateko. Zerrenda luzea baldin bada, ze gauzek egiten diaten ilusioa, ze gauza egin ditzakenik bakarrik nire bikotekiderik gabe, zerrenda zenbat eta luzeago izan, orduan eta aukera gutxiago duzu jeloskor izateko. Hori da. Hortxe dago etxeko lana. Aste oso eduki duzu hori egiteko ez pauzu egin, lasai, bizitza ez da gaur bukatuko. Orduan, segi, etxeko lana egiten, eta gero egunen batean etxeko lana egin, eta gure kontatu nahi badiguzu, guk gustora entzungo dugu. Ez daukazu kontatu beharrik, baina kontatu nahi badiguzu, kontatu lasai. Hori da. Zer mamuz, Aitor? Ondo, goibel pixka bat, esan beharra duket, eguraldi bezala. Eguraldi horrela dago, baina, tira. Naturarekin bat egin. Hau da Euskal Herria. Bai. Gizakiok ere askotan deskonektatu egiten gara naturarekin, eta importantea da bat egitea, eta udazkenean pixka terrimoa jaistea, eta energia gutxo egitzea, normala da. Imaginatzen dut unibertsitatean, ikasle, irakaslek egun hauek jai hartuko zen dituztela, eta ostegunetik aurrera itzuliko zaretela eguneroko martxara, ez da? Hori da. Gaur bestelako gai badaukagu. Bizitza horrelako xea da. Egun batean hitz egiten da gauza bati buruz, egun batean parra egiten da, hurrengoan negar egiten da, denetari dago. Hori da. Kontua da errespetuz hitz egitea gauza bati buruz edo besteaz. Berrintaz zertaz hitz egiten dugun. Eta hori da Aitorrekin egiten duguna. Edo zein gai ez diegu beldurrik. Tarduan, zer gauzari buruz hitz egin genezake, baina beti ere, errespetotik hitz egiten dugu, ez? Hori da. Eta gaurko gaia, nola definitu? Gai tristea da, iluna da, delikatua da, serioa da, mingarria da, definiziorako eta adjetibaziorako aukera asko ematen ditu. Gaur hitz egin nahi dugu Aitorrekin, bere buruaz beste egiteaz edo suizidioaz. Hortaz hitz egin behar dugu. Eta, horrela erabaki dugulako, eta pentsatzen dugulako, lagungarri gertadakiokela jendeari ontaz hitz egiteak, ze importantea da, eta hori da lehendabiziko galdera, suizidioaz hitz egitea importantea da. Hitz egin behar da gai honi buruz. Hitz egin behar da, dago. Eta, modu koherente batean izateko, zer iruditzen zait importantea dela, ez? Entzula sentitu dezan, beste aldean dagoena koherentea dela, eta zuk esaten duzun bezala, errespetez eta zintzotasunez hitz egiten duela, nik aitortu behar dut, iaz koñata bat galdu nuela, bere burua beste egin zuelako. Eta orain dela urte batzuk ere, 25 urte zen nire anai bat ere, suizidio izan daiteken jokabide batekin ere galdu nuen, ez? Ikuspegi psikologiko eta sozial batetik ez du zentzurik ez hitz egitea gertatzen ari den errealitate baten inguruan. Eta, nik aztertu ditudan datuei begira, 2020 urtean, estatu mailan, suizidioa naturala edo gaixotasuna ez diren lehen heriotza kausa izan zen. Eta 15 eta 25 urteko pertsonen artean mundu mailan laugarren heriotza kausa bada ere gure artean bigarren kausa da. Orduan nola ez dugu hitz egin behar honetaz. Honetaz hitz egin behar dugu. Eta zeren eta ez badugu hitz egiten izkutatzen baldin badugu estigmatizatu egiten dugu eta hori da azkenean akatzen duna, ez? Isiltzen badugu. Lehen bazegoen isiltasun moduko bat gai honekin, baita komunikabietan ere, hemen ez genuen hitz egiten, pentsatzen genuelako, bastakit hortaz hitz egin da, akaso norbaiti, ez dakit, ideiaren bat emango geniola, edo norbait, horrela pentsatzen genuen, baina justu kontrakoa da. Hitz egin behar da gai hauetaz, bai hemen, eta bai hemendik kanpo ere, ez da? Naiz da jendeari,
gertadakioken, zaila, ez da? Bai, Bere inguruan ontaz hitz egitea. Bai, Batez ere eta- kasu baldin badago, edo ez? Ez que estigmatizazioa hiltzen duna da. Isiltasunen eramaten duzun hori, barruan eramaten duzun ahots horiek ez dituzu nahi atera, hainbat arrazoiengatik. Hori da azkenean denborarekin mantentzen denean akatzen duna. Eta ateratzen hasten zarenean, bide bat topatzen duzunean, hasten zara igual aukerak ikusten beste modu batean bizitzeko eta beste aukerak topatzeko. Beraz, bai, hitz egin beharra dago, atera beharra dago, topatu behar dira bideak ateratzeko. Ikuspegi psikologiko bat begiratuta, Aitor, ze gertatzen da, ze gertatzen zaio persona bati suizidora iristeko, ez da, puntu horretara iristeko. Saiatuko naiz azaltzen, ez da erraixa, baina tira. Mira, sufrimenduari amaiera emateko, suizidoren aukera datorrenean, hori esan nahi du gure errealitatearen pertzepzioa, hautematea, gure errealitatearen hautematea, erabat mugatuta dagoela. Narriatuta dagoela, sufritzen ari garen iluntasun horretara bakarrik. Mugatuta dago guztiz, eta ez gara gai beste errealitaterik ikusteko. Mugatuta egon daiteke, sufrimendu iturri desberdina ditugulako, edo pentsatzen dugulako, ez naizela nahikoa sentitzen, nire burua gorrotatu dezakedalako, bakarrik nagolako sentitzen dudalako, inorrez nagolako ulertzen, edo sama bat sentitzen naizelako, erotuta nagoela pentsatu dezaketelako besteak, edo nahikoa ez naizelako, edo familiak, edo gurasok, edo eskolak eskatzen didaten eran niretzat, ez naizelako iritzen, edo niretzat importante diren pertsonentzako biek maitasuna ez dudalako jasotzen, eta dena, nire errealitatea dana, dago hor itxita, mugatuta. Hautematea dago puskatuta bezala, eta soilik hori ikusten dut, ez? Pentsamendu hauek denak ez dira erotuta dagoen pertsona batena, baizik eta oso beldurtuta eta asko sufritzen ari den pertsona batenak, ez? Nork aldu sufritu bizitzaren momentu batean oso era gogor bat. Beraz, ez du esan nahi erotuta zaudela, ez du esan nahi gauzak jota zaudela, ez. Sufritzen ari zaren momentua da, eta zure pertzepzioa soilik ikusten du sufrimendua. Eta orduan, hortik nola pentsatzen duzun eta sentitzen duzun ezin zarela atera, sufrimendu hortik ateatzeko modu bat etortzen zaizu burura, ez? Eriotza bezala. Orduan, kontu ez horrekin, ez? Zeren eta dena iluna eta irterik gabeko ikusten dezakegu, baina min horretatik irteteko aukera bakarra eriotza dela esaten dituen ahotsak izan ditzagu barrun. Eta ahots horiek isiltzen bali maitugu, gordetzen bali maitugu, azkenean ahots horiek egiten dutena da indar hartu, eta gure bizitzaren kontrola hartu. Eta claro, ze gertatzen da, ekiditzen duzunean, isilik geratzen zarenean, gero mina handia berriro etortzen danean, tendentzia hori, ideia hori, indar gehiagoarekin dator. Orduan, izugarrizko garrantzia dauke, topatzea bideak hori ateatzeko, partekatzeko, beldurra galtzeari, pentsamendu hori eukidezulako, eta inguratzen zaituen pertsonekin partekatzea, porque beti dago norbait, eta ni neu edo, zuzuen bano edo nor pentsionetzako, pertsona horren bizi iraupena importantea dena. Eta hori ezinbesteko mezua da. Ezinbesteko mezua da, transmititzea, ez gordetzeko barruan eta partekatzeko eta laguntza bilatzeko. Bideak ditugula eta gizarteak alduela eskaini bideak horri aurre egiteko. Eta ingurukoek nola lagundu dezakete, Aitor, ez dakitze, zantzu, ze seinale ikus ditzakete, ze ari zara errepikatzen, ez da, suizidatzeko pensamendu eduki dezaken persona horrek barruan sufrimendu izugarri badauka, eta barrutik ari zaio ahots bat esaten, hortik ateratzeko modu bakarra zure burua akabatzea da, ez da? Bera dago, zurrunbilo horretan sartuta, eta ingurukoek nola lagun dizaioekete hortik ateratzen, eta hortaz hitz egiten, ez da? Nola, suizidioa bera badu horrelako estigmatizazio puntu bat, gure inguruan baldin badakogun norbait, ez? Gurekin partekatu duna horrelako pentsamendu bat, ikerketak diote askotan gu beldurtu egiten garela, ez dugula esaten, edo isildu egiten dugula, isolatzen dugula. Orduan, ingurukoen nola lagundu dezaketen? Partekatuz. Laguntza bilatuz pertsona horrentzat. Ez isilduz, ez ikusiz pertsona horre daukan arazoa, oso larria dela, eta igual ezin dugula ez ere egin, implikatu egin behar gara. Lagundu egin behar dugu. Eta zentzu horretan, iruditzen zait ezinbestekoa dela ere,
artikulu baten irakurtzen nuen, ez? Zurekin bizitzen diren pertsonak eta inguratzen zaituen gizartean ere zintzotasunez jokatu, ez? Irrati honetan egiten den bezala, ez? Esaten ditu gauza onak eta txarrak, eta modu zintzo batean jokatzen duzunean, ekiditen dugu adibidez, neraben kasuan edez ikusten da, ez? Gorde egiten du igual barrutik bizitzen ari den sufrimendua, ez ditulako nahi gurasoak azama batekin kargatu, edo pentsatzen dutelako ezin izango diotela lagundu, eta hori ezinbestekoa da testu inguru bat ikutzea zu sentitzen duzula, inguratzen zaituzten pertsonak sufritzen dutenean adierazten dutela, eta ez dela ezer gertatzen. Ez zaudela jota horrela pentsatzeagatik. Ez zaudela inor baino okerragoa hola sentitzen zarenarengatik, momentuan bizitzaren zaren momentu oso gogor batean da zaudelako, eta ahaldezu atera itxaropen puntu bat batzutan sentitzen dute, ez, ideia daukaten pertsonek, eta hori heldu behar diozu, itxaropen horri heldu behar diozu, ze bizitza ziklikoa da. Etortzen dira momentu gogorrak, eta joaten dira, eta hori ere pasako da, naiz eta ahots horiek esan, ez duela ezertarako balio laguntza eskatzea. Psikoterapiak, psikofarmakoak oso lagungarriak dira prozesu honetan, eta ondo preskribatutakoak direnean lagungarria da. Eta nik uste dut inguratzen zaituen familiak, inguratzen zaituen lagunak inplikatzen badira modu koherentean eta zintzo batean jartzen badugu mahai gainean suizidioa ezin dela estigmatizatu, gauza bat dala sufritzen ari zarena eta hori partekatu dezakezula, eta gero arlo sozialean bai psikoterapia aldetik, bai psikofarmako bitartez ondo preskribatuta irten daiteke, eta itxaropena dago. Eta hortik pasadean jende asko irten egin da. Eta gainera bizitza beste modu batean ikusten ikasi du. Eta naiz eta sufritu, naiz eta hori bizi zure azalean, hortik atera daiteke. Eta atera diren horiek nola atera dira? Beraiek laguntza eskatu dutelako, edo norbait jabetu delako, inguruko norbait jabetu delako, hauek asko sufritzen ari dira, eta kaso eukiezakete bere buraz beste egiteko pensamendu edo nahi edo... Atera dira arrazoi desberdinengatik, batzuk atera dira azkenean ausartu egin direlako. Beste batzuk atera dira heriotza aurrez aurre ikusi dutelako eta konturatu direlako hori etzala aukera bat, etzala aukera razional bat. Eta denbora pasatzen danean, atzera begiratzen dutenean, horti pasa diren pertsonek konturatzen dira zenolako kaltea zokaten, zenolako kaltea bere pertzepzioan, bere buru osasunean, Manu, bere sufritzen ari zen depresioa, sufritzen ari ziren mina, sufritzen ari ziren beste arazo buru osasunarekin lotura, eta konturatzen dira garai harretan bizi izan zutela izkutatuta, ez zutela nahi laguntza eskatu, pentsatzen zutelako ez zutela ezertaroa gaitu, zure burua heldu egiten zaitu, pentsamendu horretara, eta ausartu direlako laguntza eskatzen, edo pauso bat eman dutelako laguntza eskatzeako garaian, orduan hasi dira aukerak ateratzen, orduan hasi da realitatea aldatzen, eta horri esker lortu dute hortik ateratzea. Beraz, horregatik da oso importantea ez estigmatizatzea, ez pentsatzea erotuta zaudela, sufritzen ari barzara, partekatzea, eske buru asosuna elementu funtsesko bada, eta estigmatizatzen badugu, isiltzen baldin badugu, aukera kentzen digu pertsonei topatzeko irtenbidea sufritzen ari den momentu horrekiko. Eta horregatik da ezinbestekoa modu naturalean honetaz hitz egitea. Bueno, gaur biziko pausa eman dugu, ari gara, gai honetaz hizketan, azkeneko urte hauetan, gerotan normalagoa da, suizidioaz hitz egitea, bere buraz beste, gai horri buruz hitz egitea, ez da? Baina gehiago, hitz egin behar da. Hitz egin behar dago, eta lagundu behar dugu gizarte honetan, modu naturalean bizitzen. Nik uste dut ere, ezinbesteko dela, ere, eziketa, eta iruditzen zait ere oso importantea institutuetan, honetaz modu naturalean hitz egitea, hortik pasa diren pertsonen testigantza entzutea, eta aukera ematea. Suizidatzeko saiakera egin dutenen testigantzak entzutea. Bai, eta orduan nerabe batek, gazte batek, edo adinean aurrean dijoan pertsona batek ere, orduan konturatuko da
aukera daudela, itxaropena dagoela, badaudela irten bideak. Ze azkenan zure ahotsoiekin itxi egiten balimazea, orduan egiten ari zarena da, aukera hoiei ere ateak itxi ez ere, zure pertzepzioa bada hori ez, errepide bakar bat ikusten balima dezu, eta oso estua bada, eta ez baituzu beste errepideak ikusten, orduan nola ateako hortik. Ezinbestekoa da laguntza lortzea beste batzuen iritzia jasoz, laguntza profesionala jasoz, beste aukera desberdinak ikusteko eta bide horiek ibiltzeko. Bueno, Aitor, pentsatu nahi gaurko tarte hau baliagarri izango zitzaiola bati baino gehiagori. Espero dut, baietz. Hori zen gure asmo, eta hitz egite inolako arazorik gabe. Eta hemen gaude, eta inguruan dituzu pertsonak seguru, hemen gaude. Bai, eta animo, bere burua sufrimendu handi baten erdian daukan horri, asko sufritzen ari den personari, animo, eta ingurukoei ere bai, zenidei, lagunei ere bai, denei animo. Eta guretzat importantea da, zu gurekin jarraitzea. Hori ezinbestekoa da. Aitor Aritzeta eskerrik asko. Besarka. Datorren astean beste kontua, beste gai bat, bizitzare horrelako esia da, datorren astean euskalo zartaz hitz egingo dugun, ez? Bueno, ikusiko dugu zekartzen dugun bizitzak. Ikusiko dugu. Irrifar batekin jasoko dugu. Hori, aio, Aitor. Aio. Gerarte, aio.